Kaixo eta ongi etorri bat modulura. Modulo honetan landuko dugun gaia, enpresaren gizarte erantzukizuna eta interes taldeak izango da. Aurreko moduluan ikusi genuen moduan, dagoeneko badakigu enpresaren gizarte erantzukizunaren beharra nondik datorren. Aztertu dugu nola datu orain arte baliagarriak izan diren datu ekonomikoak ez direla nahiko, merkatuen efizientzia kaltetzen duen informazio asimetria gainditzeko informazio sinesgarria eta kalitatezkoa behar dela eta nahitaezkoa izango dela erakundeek ingurumenari eta gizartearen gain duten eraginari buruzko informazioa eskaintzea. Baina informazio eskaintzeak ez luke inolako zentzurik edukiko informazio hori galdatzen duen publikorik egongo ez balitz. Horregatik esan daiteke informazio mota honek jasan duen gehikuntza enpresen inguruan sortu diren interes talde berrietatik datorrela. Egungo egoera ikusita hala ere, gure galdera izango litzateke zer den beharrezkoa, zer nahi dugu. Nahi duguna da, sortzen den garapena jasangarria izatea, eta aldi berean globalizazioak sortu dituen kalteak murriztea. Modu honetan esan daiteke, konponbideetako bat bezala planteatzen dela, aurreko horri globalizazioak izan dituen eragin kaltegarria gainditzeko eta garapen jasangarria bultzatzeko zera bezala, erantzun bezala, planteatzen dela edo tresna bezala, planteatzen dela enpresen gizarte erantzunkizuna. Guzti hori dela eta modulo honen atalak edo banatu ditugun atalak hiru izango lirateke. Lehenengo atalean enpresen gizarte erantzunkizuna definituko dugu, bigarren atal batean kontzeptu honek denboran zehar jasan duen evoluzioa aztertuko genuke, eta hirugarren puntu eta azken puntuan interes taldeen azterketa sakonago bat egingo genuke. Interesgarria irudituko zaizuela espero dugu, ongi etorri bat modulora eta eskerrik asko zuen arretagatik.